Euskadi Irratian. Faktoria. 25 minutu eskas goizeko 9etarako eta gaur Faktorian gonbidatu Nerea Kortajarena, EH Bilduren legebiltzarreko bozeramalea. Kortajarena andrea, egunon ongi etorri. Egunon bai. Zuen talde parlamentarioaren baitako errelebo bati buruz galdetu behar dizut lehenengo, atzo sare sozialen bidez jakin bai genuen Julen Arzuagak legebiltzarkide izateari utziko diola, ez dakit erabakia nola hartu duzuen taldean. Bueno, ba, feminismotik ikasi dugu personala politikoa dela, eta esango nuke neonek nik bizi dudan, berri honen aurrean bizi dudan utxunea, ba, Julenek uzten dunaren tamainakoa dela, ez? Uste dut izan dudala ekarpen izugarria egin duen legebiltzarkide bat, militante politiko bat, utxune handia uzten diguna, personalean eta politikoan, eta, bueno, posibilbide berri bat hasten du orain, ziklo berri bati ematen dio hasiera, eta nik atzo txio batean eta maila personalean ere sanion, eta uste dut nik desio dudan hori ere EH Bilduko komunitate guztiak konpartitzen duela, eta eski uste dut merezi duela eta opadiot maitasun eta zoriontasun infinitoa. Haren tokian orkartuko duen, lanak nola berrantolatuko dituzuen finkatu duzue jada edo oraindik ez? Ez, hori oraindik erabakitzeko dago eta, bueno, jungo gera hori dana berrantolatzen. Diru kontuak horiek dira urteko sasoi hontan izpide, diru kontu horiek prestatu, negoziatu eta onartzeko urtaroan gaude. Datorren urterako aurrekontua Jaurlaritzak aurkeztu ditu, 15.000 eurotik gorakoak, bote prontoan zifra nagusiak ikusita, ze iruditu zaizkizue? Bueno, bote prontoan zifra nagusiak baino ez ditugu esagutzen, ze aurrekontuek sasoia izaten da, eta sasoi honetan, ba, ohikoa izaten dan bezala, ba, gobernuak egiten ditu horrelako aurkezpen batzuk. Normalean, ba, ez dakit, pompa eta onditasuna ondiarekin egiten diren zera batzuk izaten dira, aurkezpen batzuk izaten dira, baino taldeok ez dugu aurrekontu horren inguruko bestelako informaziorik, ba, medioen bidez, PowerPoint batean jasotzen den hori baino ez, eta batek badu eskarmentua, uste eta hauek direla nere 7. aurrekontuak edo 6. Eta, bueno, pues batek ere badaki, ba, pompa hundiarekin aurkezten diren horiek, eta normalean gainera beti dialektika berdinarekin aurkezten diren horiek, eta ohikoa den bezala hauek badira rekorreko aurrekontuak, badira zerbitzu publikoak indartzeko aurrekontuak, badute fokoa osasunean, ja, gero pixka bat jesten zeranean eta zenbaki horiek astertzen hasten zeranean ikusten da, ba, globoa pixka bat, ba, hainbeste puztu den globo hori, ba, haizea galtzen hasten dala eta, bueno, gauzak ez direla hainbestekoak izaten edo zein kasutan esan dakoa, ez? Guk oraindik aurrekontu horiek ez ditu eskuartean eta horiek izan bitartean, ba, bueno, oraingoz behintzat ikusten duguna da ohiko aurkezpen bat pompa hundiarekin, baino gero batek aztertzen baditu datuak, ba, ikusten du ez dala hainbestekoa, ez? Planteatzen den aldi hori. Zuek eskatu zenuten aurrekontuak adosteko proposamena egiterakoan diru kontuak osatu aurkeztu aurretik zuekin aurretiazko hartu eman bat egotea. Ulertzen dugu horrelakorik ez dela egon. Ez da egon horrelakorik. Bueno, nik uste guk eskatu genuena nahiko zentzu komuneko kontua dela, ez? Ta da, bueno, elkarrizketarako esparru bat ireki alizatea, ez? Ikusten genuelako dialektikan behintzat, ez? Edo retorikan behintzat ematen zirela antzekotasun batzuk edo koinzidentzia batzuk eta konbentzitua gaudelako, ba, badirela irekitzen direla edo behin eta berriro esan dugun bezala badirela, ba, kooperaziorako esparru batzuk eta badugula behar bat badenontzako lehentasunezko diren gai hoietan, izan etxe bizitzan, izan gazten emantzipazioan, zaintzan, edo transizio energetikoan, fiskalitatean, bajauzi bat emateko beharra, ez? Eta iruitze zitzaigun, bueno, sortzen zaila baldintzak bazirela, nolabait horren inguruan elkarrizketarako aukera bat irekitzeko, ez? Eta elkarrizketa hori, ba, ez da eman, zuk esan bezala, ez da eman, alderdiek, ez Eusko Alderdi Jeltzaleak eta ez Eusko Sozialistak ez diote erantzun proposamen horri, eta, bueno, ikusiko dugu hemendik aurrera zer.
Erakunde guztietarako eskaintza egin duzuela esan duzue, aldundietan harrera hobea izan duzuela ere bai, Jaurlaritzan baino, baina aldiz azkenen gordoetan ikusi ditugu, bai batetik Gipuzkoako aldunditik Jose Antonio Asensio diputatu nagusi ordea hemen gurean, eta bestetik prentzaurrean Ramiro González esanez, hain datu zehatzik eta proposamen zehatzik ere ez diezuela helarazi. Bueno, guke aldundiekin, bueno, guke esan bezala egin genuen planteamendu oso hori, ulertzen genuelako eskuartean ditugun erronkek eskatzen dutela herri perspektibaz aritzea eta eskatzen dutela nolabait rekurso guztiak, ditugun rekurso guztiak ba, norabide berdinean edo esfortzu guztian norabide berdinean kokatzea. Alderdiei eskaria egin genien bezala, egin genien eskaria aldun nagusiei, gogoratu nahi dut gainera aldundietan, ba, bueno, Jaurlaritzan gehiengo oso bat baldin badago, ba, Zaraban eta ez Gipuzkoan ez dagoela gehiengori, eta egia da aldun nagusioiek emantzi gutela elkarrizketarako aukera hori, eduki genuen bilera bat, baina izan da lehen bilera bat. Guk gure lana eta gure proposamena dugu zehaztuta, kuantifikatua, problematizatua, analizatua, osea guko lan guzti horiek aurrez egina ditugu eta lanketa hori egina dugu. Gainera, bueno, bai esango nuke kuantifikazio horretan sartu gabe, bueno, lehendakariak egin zuela proposamenaren inguruko kuantifikaziona bat ez datorrena inundik ere guk egin dugun azterketa horrekin, ez? Baino aldun nagusiekin izandako bilerak dira astapeneko bilera batzuk, baino ez. Eta hoietan egin dena da planteamendua zein den gure proposamenaren planteamendua edo oinarriak zeintzu diren azaltzea. Hortaino, baino guk gure proposamena du zehaztua, analizatua, kuantifikatua eta horretarako abaguna ematen danean, pues izango du horren inguruan eztabaidatzeko aukera. Ze SEAen, diputaziotan, ba, ez ditugu ezagutzen dago aurrekontuak eta zifra zehatzak ere. Impresio ematen du EH Bilduk nahiko lukeela oposizioko beste alderdiek ez duten tratu bat izan, EAJ-arekin eta PSE-rekin bai Jaurlaritzan bai diputazioetan, baina alderdi horiek oposizio guztiari bezala begiratzen dizuela. Iruditzen zaizu zuen jarreran taktizismoa ikusteak eragiten duela horretan? Bueno, nik uste taktizismoaren kontu hau dala dialektika nahiko antzu bat. EH Bilduk egiten duen guztia taktizismoa da, eta gainuntzeko egiten dutena, gobernuak egiten duen, edo alderdi sozialistak eta PNV-ek egiten duen guztia ondo dago, ez da taktizismoa, besteena taktizismoa da, uste dialektika horiek gainditzea ere, bueno, badala horretarako garaia, ez? Euskal Herria Bilduk egiten duena da oposizio eraikitzaile bat, eta guk hasiera-hasieratik, kanpainaren ondoren, investidura saioan, ondorenean, esan dugu, ba, politika beste modu batean egiteko garaia dela, eta gu horretan ari gera. Gure proposamenak horri erantzuten dio, ez? Politika egiteko modu bati. Eta esan genuen oraindik baino lehen guk gure gain hartzen genituela, osea, herriak bizi duen egoeraren kargu eta horren kargu hartzen ginela eta pres geundela nolabait herri honek burutu behar dituen transizio guzti handi guzti horiek kolideratzeko arduraz arituko ginela, ez? Eta ikuspegi horretatik eta ulertuta eta sinetsita, ze guk gauzak esaten ditugunean kanpainan mantentzen ditugu ondoren ere kooperaziorako espazio horiek irekitzea ezinbestekoa dela irekitzen den garai berri honetan, guke gure proposamenak hori bilatu du, ez? Ba, hitzetik ekintzetara pasatzea eta bilatzen duena da nolabait kooperaziorako aukera real bat eskaintzea, ez? Ze uste dugu badala horretarako garaia. Herri honek dituen arazoak izugarriak dira eta bagatoz, ez? Baita ere errekorrekoak zen aurrekontu batetik lehen urtean eta errekorreko aurrekontuak izan da ere, eskuartean ditugun arazoak tamainakoak dira. Uste dut badala garaia, politika beste modu batean egiteko, egia da, politika egiteko modu haiek aldatzeko saiakerak koste egiten direla, egia da, baino guk konbentzitua gaude, kooperaziorako garaiak direla, eta horretan, jarraituko dugu jota fuego lanean. Zuek proposamen globala egin duzu erakunde guztietarako, dena ala ezer ez da, bestela esan da. Gerta daiteke Jaurlaritzan akordiorik ez lortzea, baina
Gipuzkoan edota Araban batzar nagusietan diputazio horien aurrekontuak onartzeko akordiotara iristea? Bueno, nik uste dutena da momentu hau eta aurrekontuak oraindik aurkeztu gabe dauden garai honetan, ze ez aldundietan eta ez Jaurlaritzan oraindik ez ditugu eskuartean dokumentu horiek, funtsezkoa dela elkarrizketarako abaguneak aprobetxatzea. Eta hortaz baliatzea, ez? Horretarako sortzen diren, kooperaziorako sortzen diren aukerak baliatzea. Gure planteamendua, gu komentzitua gaude, momentu honetan herri honek dituen lehentasunei erantzun alizateko eta ikusten ditugun arazoiei erantzun alizateko eta leno aipatu dituten hoiek guztiak dira. Efizientziaz etxe bizitzaren arazoari, zaintzaren arazoari, emantzipazioaren arazoari, transizio ekonomikoa, ekologikoaren arazoari, soldaten arazoari erantzuteko behar dugula, ba nolabait aleginak eta esfortzuak nolabait koordinatu eta norabide berdinean kokatzea, ez? Eta ikuspegi horrekin arituko gera irekitzen den prozesu honetan ere. Ze puntutaraino daude zuen ikuspuntutik lotuta aurrekontuen negoziazioa eta erreforma fiskal baterako akordioa lortzea? Bueno, egia da denboran ere kointzidituko duten bi eztabaida izango direla eta nik uste dut badirela bi eztabaida lotura zuzena dutenak, ez? Batez ere orain funtzionatzen ari geralako prebisio batzukin, ez dakit ze mailatan, esango nuke prebisio horiek ez direla ere bere horretan zuzenegi egin, ez? Edo agian optimistagiak dira edo uste dut badala momentu bat nun agerikoa den seguraski epeltze ekonomiko garai batera edo ozte ekonomiko garai batera abiatzen garela, eskuartean ditugun erronkak potoloak izango direla eta horrek eskatuko ditula baita ere inbertsioak eta tamainako erantzunak eman nahi baditugu, horrek eskatzen duela sakoneko erreforma fiskal bat egitea, ezta? Eta horregatik esaten genuen guk badala fiskalitatearena badala nolabait danak planteatzen genituen lehentasun guzti horiek zeharkatzen dituen planteamendu bat, ez? Sakonekoa ez dela izango dagoeneko diputazioetatik esan dute. Bueno, sakonekoa izango den edo ez ikusiko dugu, baino eskuartean dugun erronkek eskatzen dute sakoneko erreforma fiskal bat, ze bestela zaila edo ezinezko izango da dauzkagun eskuartean ditugun neurri hoiei eta arazo hoiei tamainako erantzuna ematea. Europako herri aurreratuak baldin badira gure referentzia fiskalitateari dagokionean ere, Europako herriek izan behar dute gure referentzia. Ze bestela, referentziak bestelakoak baldin badira zerbitzu publikoei dagokionean, badakigu danok, Madrideko referentziek, Ayusoren ereduak, zer nolako zerbitzu publikoak ekartzen dituen. Beraz, uste dut, garaiak ondo idakurtzen baditugu eta ikusten baldin badugu zer dugun eskuartean eta zer datorren maila ekonomikoan, fiskalitatearen inguruko hausnarketak sakoneko hausnarketa izan behar duela. Fiskalitatearen inguruko eztabaida hortan sartuko da energia enpresen irabazien gaineko zerga betikotzeko auzi hori eta hori hemen kudeatzeko aukeraren aukera? Ikusiko dugu, zertan geratuko den hori, ez? Guk argi dakaguna da zerga hori hemen kudeatzekotan izan beharko litzakela aplikatzeko. Eta ez hori arintzeko, edo hori kentzeko, ez? Zentzu horretan, behitu, azkeneko, Josu Ionimazek azkeneko gutuna idatzi zuenean, honen aurrekoa idatzi zuenean, edo olako adierazpenak egitea tokatu zitzaitenean, hemen neon itzan, zurekin neon itzan elkarrizketa batean, eta orduan ere, orduan esandakoak berretxi egiten dira urtebete beranduago, ez? Ikusi da, zorpetze horrekin ere, irabaziak errekorrekoak izan direla, ikusi da urtebete beranduago horrek ez duela aldatu horrelako enpresen dinamika, inbertsioak eta gainuntzekoak eta ikusi da hortik ere nolabait lortutako diru sarrerak garrantzitsuak izan direla, ez? Beraz, uste dut eta horretan bai lenguan ere esaten genuen orain urtebete bezala, nei oraindik harritu egiten hau, ez, nolako segidismo egiten zanion Josu Ionimaze bezalako personek bere interes
beren tres enpresarial eta personalei begira bakarrik egiten dituzten proposamenak eta hitz egiten ari naiz PNV-ko kideek, ez? Josu Jon Imazek eukitako erreakzio horren aurrean, ba nolabait erakutsitako segidismo horren inguruan harritu egiten hau horrek eta harritu egiten hau, ba orain urtebete bezala ze goxotasunekin eta ze ulermenarekin jasotzen diren horrelako reakzioak politika eragiteko zuzenean eragiteko lobiak sortzeko egiten diren alegin horrek eta zer nolako bestelako jarrerakin, ez? Jasotzen diran, ba beste eragile sozial batzutatik izan langileen esparrutik etortzen diren beste herrimindikazio bat. Fiskalitatearen eztabaida hontan Ela sindikatua kritika gogorra egin dizue, besteak beste dio, gai honetan ez dagoela ezkerrik, saiatzen zaretela errealitatea edulkoratzen, benetan ez errez aldatze erabaki duzuela eskutatzeko. Hori Elaren iritzia da, errespetatu behar dena, baino nik inundik inora konpartitzen ez dudana. Inundik inora konpartitzen ez dudana. Guke esan bezala, uste dugu erreforma sakon hori ezinbestekoa dela, eta Elak uste dut Gipuzkoan adostutako oinarri fiskalitatearen oinarri berri hoien inguruko kritika izan da dela zuk aipatutako hori, eta uste dut hor markatzen dela norabide bat interesgarria dena fiskalitateak behar duen erreforma sakon horren bidean, eta guk uste dugu hori dela bidea. Osasun itunaren bilera, hirugarrena gaurkoa, diagnostikoa isteko, EH Bilduk babestuko du, txosten hori? Ba, beitu hemen, gaur hemen iragarri dezaket, guk dokumentu hori, balekotzat jotzen dugula, ba, minimoetako akordio bat bezala, ez? Iruitzen zegu, ba, kualitatiboki asko aldatu dela, orain dela, hiru edo lau aste aurkeztu zen dokumentu horretatik edo diagnostiko horretatik. Iruitzen zaigu, bueno, maila handi batean Euskal Herria Bilduren ekarpenak ere hor daudela jasoak eta egiten direla osunarketa, osea jauzi kualitatibo importante bat ematen dala, ba jasotzen direlako besteak beste personal politiketan sakoneko aldaketak egiteko planteamenduak jasotzen direlako, baita ere publiko pribatu erlazio horren oinarrian dauden elementu batzuk, nolabait gero sortu berdiren aldaketak ezartzeko ezinbesteko direnak, lehen arretari dagokionean ere egiten dira planteamendu nahiko argiak. Orduan iruitzen zaigu badagola salto bat, orain aste batzuk aurkeztu zen dokumentu horren inguruan eta gaur eramango den dokumentu horren inguruan, eta batek pixkat atzera egiten baldin badu eta ikusten badu orain 6 hilabete nun geunden, eta gogoratu nahi dut geundela egoera batean nun etzen onartzen Osakidetzan eta osasun sistema publikoan arazo bat zegoenik, haratago esaten zena zen nolabait bazegola operazio bat Euskal Herria Bilduk nolabait lideratua gobernua igatzeko, ba hori kontutan hartzen baldin badago, ikusten baldin badago nun gauden, nun geunden orain 6 hilabete eta nun gauden orain, diagnostiko hori eskutan hartuta, iruitzen zaigu diagnostiko horrek eskaintzen digula minimoan baldin bada ere oinarri bat, ba aurrera egiteko eta osasunaren arloan politika publikoetan behar diren aldaketa horiek norabideretzako. Noski ez da gure diagnostikoa, guk gauzak bestera batean ere idatziko genituzke, jasoko genituzke segurasko beste hainbat gauza, baina horrelako prozesu adostuak egiten direnean, ba bueno, eguneko egunean ere ez dira jasotzen, ez, gauza guztiak. Baina bueno, uste dut markatzen ematen digula oinarri minimo bat, ba aurrera egiteko, eta iruitzen zaiz zentzu horretan eta horrekin koherentzian, ba ostegunean bertan izango dugula aukera bat, ba diagnostiko horrekin koherentzian baia politika publikoek behar duten aldaketa hori burutzeko. Guk bihar eztabaida eramango dugulako emergentziak eta ambulantzien egoera, agerian geratzen da uste dut emergentzien kudeaketak legebiltzarrean emergentzietako langileek behin eta berriro adierazi bezala behar duela beste eredu bat, behar duela beste kudeaketa bat eta bestelako antolaketa bat, eta uste dugu legebiltzarrean egindako agerraldiaren ildotik ere badala momentua
ba Nafarroan egin bezala, ba emergentziek ere publifikatzeko bide hori hastea eta espero duguna da eta hemendik dei bat egiten diet gobernua sostengatzen duten alderdiei, ba bueno, bide honetan eta diagnostiko horrek markatzen duenaren koherentzian, ba horretan ere adostasunetara iristeko. Etxe bizitzaren gaiari dagokionez, gune tentsionatu izendapenak edo eskaria gutxienez ari dira etortzen, naiz eta horren neurri efektiboak oraindik ez datozen, datu batzuk falta direlako, iruditzen zaizu erakunde batzuren partetik borondate falta dagoela datu horiek eman eta neurriak indarrean sartzeko? Bai, eske nik uste dut etxe bizitzaren auzian borondate politikoen kontua ere oso agerikoa dela, ez? Orain ematen du, diskursiboki ere danak bat gatozela, bueno, larrialdi habitazional batean gaudela, eta neurriak jarri behar ditugula, ez? Lenguan lehen aldiz entzun genuen lehendakaria esaten, bueno, ba, prezioak ere mugatu behar direla, ez? Kontua da, gero, herri honetan aurretik ere, eta 2015-ko lege, etxe bizitza legearekin ere, bizi genunaren hildotik badirela prozesu batzuk dilatatu bezala egiten direla, ez? Ta badagola olako moteltasuna gero hori legeak eskaintzen dizkigun erramienta guzti hoiek praktikan jartzeko, ez? Eta uste dut hori ekidin beharreko kontu badala, ez? Izendapenek gune tensionatu bezala izendatzeak udalerri batek bere horretan ez du eraginik baldin eta gero horrek eskintzen dituen aukerak baliatzeko instrumentuak eta habilitatuak ez baldin badaude, ez? Horregatik importantea da borondate politiko saritzea eskala instituzional guztian, ez? Ta uste hortan badagola zein. Hor arrisku bat ez dago eta datuak erakusten ari dira aldi baterako alokairuak areagotzen ari direla eta alokairu egonkorrak urtebetetik areagokoak direnak gutxitzen ari direla. Hor badago alokairuen prezioei ezarriko zaien topeari ies egiteko alegin bat egon daiteke edota maizterra zaurgarria izan eta ordaintzen ez badu alokatutako etxean mantentzera behartuta egoteak sor dezaken kezka. Kontrako efektu baten arriskurik ez duzu ikusten. Aber, nik uste dudana da etxe bizitza legearen azkeneko estatuko etxe bizitza legearen efektuak zeintzuk izan daitezken ikusteko aukerarik ez dugula, ze ia ez da aplikatu eta ikusten dena da baitare Katalunian, bueno, ba datu batzuk ere oso positiboak izan direla, ez? Iruzurrerako aukera planteatzen diren hoiek, ba iruzurraren esparruan kokatzen dira. Edozein kasutan hori, azkeneko etxe bizitza legeak estatukoak eskaintzen dizkigun, bueno, sortu ditzaken ondorioen berri ez dakago. Baina badakaguna da oso era argian etxe bizitza politiketan edo etxe bizitza politikarik ez edukitzeak dituen ondorioen datuak ditugu eta da bizi duguna emergentzia habitazionala. Beraz, uste dut horren inguruan garrantzitsua dela horren inguruan eragitea eta eskala instituzional desberdinetan borondate politikoaz etxe bizitzaren auziari erantzunak efektiboak ematen hastea. Azken galdera bat, estatuko politikagintzan Iñigo Errejonen auziak jarri du azken aste honetan izpidea, sortu du larritasuna, salaketa gehiago eta Sumarrek izan duen jokatzeko moduaren inguruan ere badaude kritika ugari. Inor ez dago matxismotik salbu, euskal politikagintzan iruditzen zaizu badagoela mekanismorik horrelakoak detektatzeko? Nik hitz egin dezaket Euskal Herria Bilduk dituen mekanismoetaz eta argi esan behar da, osea, zuk esaten zenun ildotik honek Madriden gertatutako honek erakusten du eskala eta espazio ekonomiko, politiko, sozial guztietan ematen direla matxismoaren inguruko gertakariak eta hauen espresio lazgarrienak eta bortitzenak, ez? Esan bezala, guk hitz egin dezakegu Euskal Herria Bildun ditugun prozesuen protokoloen inguruan edo detektatzeko ditugun kontuen inguruan eta guk beti, bueno, zentzu honetan prozesu reparatzaileen ildoa jarraitzen dugu beti erdigunean kokatuz eraso hauen biktima edo horrelako bortizkeriaren biktima diren pertsonak hauen reparazioa bilatzen dugu, hauen reparazioak beraien sentipena nolabait era batean edo bestean denuntziatua
izan da ere, eta hortik abiatzen ditugu gure barne protokoloak, ez? Uste dut hori dela bidea, baina edozein kasutan uste dut momentu honetan garrantzitsua dela horrelako Madriden gertatutako honen inguruan biktima guztiei gure babesa eskaintzea, importantea iruditzen zait baita ere, hauek salatzeko erabili dituzten bideak direnak direla ere jasango duten eta jasaten ari diren jasarpen edo prozesu mediatiko sozial eta hoien aurrean ere gure babesa eta elkartasun guztia erakustea, ez sartzea salaketak nola egin behar direnaren historia horren aurrean, ze hemen funtseskoa da eta reparazioaren ikuspegitik funtseskoa da emakume hoiek salatzeko beraientzako seguruaren modu horietan zentratzea, eta batez ere uste dut ezkerreko eragileek eta gure oinarrietan, gure proiektu politikoak feminismoan oinarritzen ditugun eragile politikoak badugula ardura berezi bat, militantziarako, lanerako eta bizitzarako espazio seguruak sortzen, eta hori dela hortan alegin berezi egin behar dugula ezkerretik eta ezkerreko feminismotik. Nerea Kortajarena, EH Bilduren legebiltzarreko bozeramalea, eskerrik asko gaur gurera etortzegatik. Mila esker zuei. 9 jo berri dira.